Bueno, musika taldeatik geratzea ez da erresa. Azkenean, talde asko daude markatu dizkidatenak, baina bat esan beharko banu, Kenzazpi taldea esango nuke. Kotxean asko entzun dugulako, eta ertzainak ere beste talde bat esango nuke asko markatu didan talde bat dela, eta horiek bi esango nuke, ertzainak eta Kenzazpi. Disko bat, planteamendu berdina, disko batekin geratzea ez da erresa, baina esango nuke Bryan Adamsen Reckless diskoa txikitatik asko entzun dudan diskoa da. Kotxean baita ere asko entzuten genuen eta gaur egun kontsumitzen duten diskoa da. Eta horrekin batera esango nuke ere bai The Best of Dire Straits ere gustoko dudan diskoa dela eta oraindik ia egunero kontsumitzen duten diskoa dela. Bi aipatuko ditut, ze batekin geratzea ez zait oso justa iruditzen, baina lehenengo aipatuko dutena Eñaute Elorrietaren Tren luzea izango zen. Beti beste dimentsio batera eraman hauen abesti badelako. Eta gero Dire Straitsen Sultans of Swing ere humore honez jartzen nagoelako eta pixka motibatzeko abesti hori aukeratzen dut beti. Propostas para Definição do Exilio, izenburua portugesez den arren, Eñaute Elorrietaren abesti bada. Hitzak Joseba Sarrenaldiarena dira, baina doinua eta musika Eñaute Elorrietarena. Eta, deserriari buruz hitz egiten du eta letra sakona eta polita egia esan. Asko jarraitzen dudan musikari bat Euskadi mailan, Idoia Surmendi eta Eñaute Elorrieta baita ere. Zuzeneko desente ikusi dut bai Eñautena eta baita Idoiarena ere. Eta musikari bat aipatu beharko banu bi horiek, Eñaute eta Idoia. Ez dakit zoritxarrez edo zorionez, baina nire kotxean CD-ak bakarrik jarri itzazket eta egia esan kotxea CD-ez inguruetan daukat. Eta CD-a eta baita Spotifyen ere bai musika desente entzuten dut, baina gehien bat CD-a kontsumitzen ditut. Niretzako toki horrela magikoa, doka esango nuke. Ea, obrak eta movida guzti hau pixkata horrela joan eta berriz ateak ikitzen diren, baina doka energia diferentea dauka. Lehen esan bezala doka errepikatuko dut, beste energia daukalako eta auzoan dagoelako. Eta asko gustatzen zait ere horrela musika lasaia bantzuteko Victoria Eugenia Antzekia. Badira ja 3 o 4 kontzertu bertan ikusi dutenak eta akustika aldetik, energia aldetik, super goxoa. Bi esango ditut. Lehen urtean San Ferminetan, Eskabinaren kontzertuan. Kriston ambientea sortu zen eta kriston kontzertua izan zen, kriston zuzenekoa. Eta gero beste bat, orain dela gutxi egon nintzen Barakaldoko Beken, Bryan Adamsen kontzertua ikusten, eta kristona izan zen. Beraz, bi horiekin, Eskabilan eta Bryan Adams. Lehenengo diskoa nik uste izan zala Eñaute Elorrietaren Deserriko kantak, okerrez banago, edo Oasisen What's the Story, The Morning Glory. Bi horietako bat. Azkeniko diskoa lehengo urteko Durangoko azokan, The Clayton taldearen Over the Red Light. Haiekin orain dela 2 urte kointziditu genuen Iruñan, San Juan auzoan, eta iruditu zitzaiten talde bat ezberdina, oso dinamikoa, musika estilo aproposa, eta hori izan zen lehen urtean, bai Durangon, Over the Red Light, The Clayton.